Garaitzen dugu pretzorrekoarekin, kasurtean erekin, Alvaro González, Getxo Kirolaren presidentea, eta izuzten ere, Kirola Getxon Kirola eramaten duen zinegotzia. Zeka urkoan, orkesten dizu egon, Getxoko hiri Kirolaren eta kulturaren lehenengo jaialdiak, Kirola herritaren gana urbildu nahi duela azpimarratu nahi dugu. Jaigiroan eta giro partaidetzan eta helburu horrexekin, hain zuzen ere, sortu da jaialdi hau. Ekainaren 8an eta 9an Kirola kalera atera eta jendea Kirola egitera animatu nahi dugu. Ez dira sola zein adinetakoak diren edo zein den haien egoera fisikoa. Jaialdia gainera badu eraginkarri berezi bat, izan ere oso eragarkarriak diren modalitateen lehen urratsak egiteko aukera emango duten erakustaldiak eta tailerrak antolatu dira, batez ere umeei, nerabei eta gazteei zuzenduta. Jarduera fisikoaren eta kulturaren artean erdibidean dauden adierazpenak dira. Horra hor, adibidez, parkour eta breakdance horien bitartez gazteenak erakarri nahi ditugu, kirola egiteko ohitura gal ez dezaten. Hiri kirolaren eta kulturaren lehenengo jaialdi honekin, Getxoko kirolaren osasun ona ere ospatu nahi dugu, Fadurako, Gobelako eta Andramariko gure kiroldegietan, kirolan hitzetako eta aizieldiko parke berrietan, ondartzetan eta gure paselekoetan egiten den jarduera pila hori ezagutzera eman nahi diogu, oraindik ezagutzen ez duen horri. Horren lekuko dira, Getxo Kirolek iaz izan zituen datu adierazgarriak, benetan 27.000 bazkide udaleko kirol erakundeak inoiz izan duen kopururik handiena, Fadura eta Gobelako kiroldegietan eskaintzen diren kirolik asteroetan 6.000 bat lagunek izena eman zuten, eta 2011 urtean gure herrian antolatu ziren 2000-tik gora txapelketetan 44.000 lagunek parte hartu zuten, eta ez dira gutxi. Jaialdiaren programari buruzko xehetasunak ematen hasi aurretik eskerrak eman nahi dizkiet Getxoko merkatariei eman diguten babesagatik. Proposamen berri honekin bat egiten dutelako eta jaialdian parte hartuko duten pertsonei eskaintza bereziak egingo dizkietelako.